eta ongi etorri Adin Berri saiora. Dagoeneko saio honetan erakutsi dugun moduan kirolak ez du adinik. Izan ere, Adin Berri saioan adineko pertsonentzat ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egiten dugu. Guk hemen pantailaren alde honetan eta zuek zuen etxeetan. Ongizate fisiko eta emozionalerako ona denez, gaur ere ariketak egiteari ekingo diogu, bai? Goazen elkarrekin gorputzak martxan jartzera. Egunon zurine, egunon danori, bazelanez, hemen gatoz ariketa fisiko horrek etxeko asmuaz, eta gaur ibilikoen elementu bakarrak aulkixe laguntzeko, eta beste barik pelota txiki bat, edota naranja txiki bat, nahi dana, eta urboteia bat. Hau pasuek ongitorri danori. Bueno, gaurko honetan, koordinazio ariketak, eta berotzen hasikoa, betiko lez, behitxik eta gorarte, esku jarri mokorrin, hainka bat atzin, venga, astiro, bizkarra zuzen, aldatu, oso ondo, venga, hainkak batera, zuzen bakarrik eskukin lagundu, hori da. Binaka, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, ba, oso ondo, bi azkenak, bat, bi, erdire astiro, bat, bi. Bertan, biribiltzen, aurrera bat, bi, hiru, lau, bost. Gelditzen hor, atzera eta zabaldu, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo astiro gora, hainkak zabal, buru beti erdixan, ukandu gora, oazen, hor, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, hiru azkanak, bat, bi, hiru, sorbalda, esku oso motz, venga, astiro, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oazen bixakin eta aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bixak atzerut, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Askatzen dut hor, askatu, venga, gora eta bera, gora astiro, bat, bi, hiru, lau, bost, esker eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, bost. Bueno, esan dute morun, gaurko honetan, koordinazio ariketak, pelota bat hartu, naranja bat hartu, eta hasikoaz lurrin borobilak eitzen. Eskumako ainkiaz hasikona, edota eskerraz. Baina, lehen esan dute morun, erabili aulki hori, ikusten badot, oreka hori ezin dutela mantendu, jarri lurrin, geure aurrin, ni eskumiaz hasikona, eta ingou borobilak. Bat, bi, hiru, lau, bost, astiro, bizkarra zuzen, oso ondo. Aldatzen dut bestera, hemen aulki horreaz nahi badot, bat, bi, hiru, lau, bost, astiro, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, oso ondo. Aldatuko dut bestera, beste 10 eskumiaz, eta astiro, beti vertikal, bat, bi, alegin dut irrine sartu, gerrixe beti gogor, hiru askanak, bat, bi, hiru, venga. Aldatu, oazen. Bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Ikusten zuen morun beti, koordinazio eta oreka puntu hori mantendu sorbaldakin, eta beti oso geldik. Nahi bozue lagundute, aulki horreaz, eta hasikona borobilak eitzen, hainkiaz. Nere ardatza ipinikot hainka honen gainin, horpuk alkarrikutzen, punta kanporantz, eta horrengotena da lagunduta o laguntza gabe borobilak. Astiro. Eta borobil horrek ingot nere horpuaz, puntiaz barik horpuaz.
hor, bat, astiro, bi, astiro, hiru, lau, bost, geldik mantendu, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, berriz hor, ardatza aldatu, eta ekarri aurreruntz, bat, bi, horpuaz, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso ondo, bardin, eta eskuaz jarraitxukot. Hartu puntu hori, indar guzti ardatzera, horpuaz mantendu, eta guazen astiro. Bat, bi, pelota hori jarraitzen, lau, bost, alba da, 7, 8, 9, 10. Aldatzeo ardatza, eskuman jarri, bizkarra zuzendu, horpuaz marrastuko eta bat, peloti jarraitzen, hiru, oso ondo, lau, nahi bada laguntza, bost, 6, 7, 8, 9, 10. Berriz buelta, egoki, indar guzti ardatzera, kolpe edo lagundu, horpuaz, guazen, bat, aurreratu da atzera, bi, hiru, lau, bost, 6, oso ondo, 7, 8, 9, 10. Aldatzen dut, ardatza, gelditzu hor, horpuaz, aurreratu zabaldu, bat, bi, hiru, lau, sorbalda geldik, bost, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo askatu, eta onariketa bardinen got, baina, alba da airez, ezin bada lurretik. Horpo bardina zen got, aurreratu, hiruki bat, atzeratu, aurrea. Zabaldu bi, atzeratu, hor. Zabaldu, atzeratu, lau. Zabaldu, atzera, bost. Zabaldu, atzeratu, 6. Guazen, hor, 7. Oso ondo, 8. Guazen bi askanak, zabaldu, atzera, aurrera 10. Zabaldu, eta atzera. Oso ondo, ardatza aldatu, indar guzti bertara, gogoratu beti, hor, aurreratu, zabaldu, atzera, bat. Bi. Hiru einde, oso ondo, zabaldu, atzera, ba. Bost. Zabaldu, atzera, aurrera 7. Guazen, 8 aurrera, zabaldu, atzera, 9, ba. Azkena, 10, zabaldu, atzera, oso ondo. Segitxuko etzago nahi? Irudi bardine, eskuaz eta peloti jarraitzen. Lagundu nahi bozue, gelditzen hor, zabaldu, atzera, aurreratu, bat. Guazen, bigarrenan bile, bi. Atzera, aurrera, hiru. Oso ondo, lau, ardatzetik urten barik, bost. Guazen, 6. Atzera, aurrera, ba. Ezin bada olako zabalein, oso txiki. Oso motz, hor, atzera, beste bat, hor, oso ondo. Aldatzen dut, oreka puntu hori, indar guzti bertara, eta ezin bada motzetik hasiko nahon. Aurreratu, zabaldu, atzera, bat. Hor, bi. Guazen, hiru. Zabaldu, eta alba da, horpo, zabaldu, guazen, ba. Zabaldu, aurreratu, bost. Oso ondo, 6, guazen, beti gertu, eta bestelan motzetik. Ei, hor, txiki, aurreratu, zabaldu, atzera, bi askanak, aurrera, motz, askena. Oso ondo, oso ondo.
Onze jarraitzuko deitzen, alegindukona, pausu bat deitzen, esko eta hainkakin. Ardatzetik urten barik, gelditzukona bertan, ardatzetik urten barik, gengot. Albo batera eta erdira. Pelota aldatu eta erdira. Eta beti vertikaltasun hori mantentzi hemen joku. Ni gelditzena nire ardatzin, da etxen dut. Zabaldu eskuma, erdira. Zabaldu makurtu apur bat, hori da. Eta ezin bada, hor, puntakin ikutu eta nahiko. Puntakin ikutu eta nahiko. Alba da, zabaldu. Ongi, zabaldu, eta ezin bada, hemen. Baina beso, zein hainka, punta hori batera. Gertu, oso luze, zorbal lanparera, ez goraua, ez beraua, alba da hemen, bestela norrondo, baina alba da, hor, guazen. Bat, bi, aldatu, hiru, indar guzti, ardatzera, bost, bizkarra zuzen, sei, nahi bada zabaldu tope, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Askatu, eskatu apur bat, hainkape bai, ureran, zelan ez, beti urbotea txiki bat eskure eta ez egon zain nik esateko, edan nahi beste. Venga, berriz, on eskerrera hasiko,na, beti vertikaltasun hori mantentzen, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, eutzi hor, sei, oso ondo, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar eta askana. Venga, askatzen az, askatu hor, oso ondo, berri zein gau, guazen, eskumakin. Bat, zabaldu eta erdira, bi, zabaldu, hiru, bizkarra zuzen, lau, bost, astiro, sei, indarra, zazpi, zortzi, oso ondo, ezin bada hemen, behatzi, eta hamar. Oso ondo, jarraitzuko deitzen, azalpena zuen beroketa lez, honen gau, zabalera barik aurrera, bertotik, paparretik, eta bat, pelota aldatuz, bi, hiru, beso eta hainka batera, bat, bi, orpo hori gora, hiru, lau. Gertu, venga, guazen. Bat, astiro, bi, astiro, hiru, guazen, lau, hori da, bost, jarraitzu, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo, askatzen dugu apur bat, askatu oso ondo, gertu, venga, luzatu eraman pelota, bale? Guazen, bat, erdire, bi, oso ondo, hiru, guazen, lau, bost, bizkarra zuzen, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, askatu enka horiek. Venga, hiru eta azkena, ariketa honen azkena, eskerrakin hasiko nahon, hartu arnasa, paparretik eta, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo, utzi pelota hori, askatu bizkat, eta honengo urrengo ariketa. Urrengo ariketa izango da, zazen lekun, logela, edozein sala, edo eta eskat, sukalde, ibiliko zari oinez. Danok oinez eta esangot. Oinez gabizela esangot. Bat! Eta nik bat esatoten bakoitzin, belaunak gora, lau bider. Bat, bi, hiru, lau. Zau esan lekun, zu jungo za oinez, da nik esango bat, ba hemen. Bat, bi, hiru, lau. Jarraitzuko zu oinez, da esango bat, ba hemen.
atrapate zaitxun lekun, bat horrek, belauna gora. Así que venga, guazen oinez, hasi oinez, etxetik, ara eta ona, edo eta logelan, hiltzen ahor oinez, da esaten dut, bat, hor, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, astiro, belaunak altzako, aldan beste, eta esaten dut, bat, berriz, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, lasai, txotoinez, atzerantz, aurrerantz, berriz, bat, bi, hiru, lau. Eta hon gehitxuko zau bigarren ariketa. Bigarren ariketa izango da, orpoak ipur dira. Ez ukatzin, alba da ikutu, eta ezin bada ez. Honekin nahiko, hiru, lau. Da jarraitzu oinez, bat izango da belauna gora, bi izango da, orpuk ipur dire. Venga, guazen oinez, jarraitze oinez, eta esaten dut, bat, bi, hiru, lau. Jarraitze oinez, eta esaten dut, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu, berriz, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, jarraitze oinez, da esaten dut, bat, bi, hiru, lau. Jarraian, bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, berriz, bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Don gehitxuko zau hirugarren ariketa bat. Eta hirugarren ariketa izango da, zauzen lekutik, ardatzetik, eta etxen dut. Pausu bat albora, bat, pausu bat, apur bat flexionau, hiru, eta lau. Ez tazetan hainbeste zabaldu, aldana. Baina ardatzak, alde batera, zein bestera. Hori izango da hirugarrena. Venga, guazen oinez, apur bat bizixau, segi oinez, eta esaten dut, bat, bi, hiru, lau. Hiru, bat, bi, bizkarra zuzen, zor bat da geldik, hiru, lau. Jarraitzu oinez, apur bat bizixa, jarraitze oinez, eta esaten dut, hiru, bat, bi, hiru, lau. Venga, jarraitze oinez horretan, jarraitze oinez eta bi. Zein izan bi? Bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, eta honengo bukatzeko hiru bita bat. Hiru bita bat, bat, bi, hiru, lau. Gelditzen hor, bat, bi, hiru, lau. Jarraian, bat, bi, hiru, lau. Oso ondo, hau pasuek, ben, gaur tragu bat, edan urapur bat, oso ondo, gaurko ariketak burutute, luzatzeko sasoi, urtra bat mesedez. Eta guazen lasaitxasun egoera horretara. Ben, arnazketa lasaitxu apur bat. Hartu arnazi, eskukin atzin, guazen gora. Hartu lasai, eta bota luze. Astiro, astiro, zarratu. Venga, guazen berriz gora. Hartu arnazi, ukanduek berantz. Esko bat atzetik, besti goitxik eta hartu lasai, bota luze, hartzen dut hor. Oso ondo, gurutzatu, sartu buru hori, biribildu, gorputze biribildu. Hartu arnasa, esku bizkarrera eta gora astiro. Venga, guazen berriz buelta. Hartu arnasa, eta gorantz askatu. Venga, askatu da apur bat, lodixek gora, kolpe hor eta berantz
hartu lasai eta bota luze, hartu arnasa lasai, aldatu eta oso ondo, askatu eskuk, hainkak zabaldu, esku mokorrera, hortik eta gorantz, hartu arnasa, luzatu goitxik, segi gorantz, gorantz, astiro, astiro, ba, segi luzatzen, hartu arnasa, gorantz, oso ondo, eskatu hor, guazen hainkakin, lagundute beti, mai, horma, kolpe hor, horman lagundute, hainkak beti parera, apura flexionata, pizkarra zuzen, sorbaldak geldik, eutzi, luzatzen hainka hori, hartzot arnasa, hormara, aulki mai, lagundu, eta hor. Sorbaldak geldik, pizkarra zuzen, askatu, hainka gurutzatu, eskerra aurretik, bizkarra betiko lez, beti zuzen, deitzu lurrera, hartu lasai, bota luze, hartu arnasa gorantz, aldatu, helduta, bizkarra zuzen, astiro, oso ondo, hainkak batu, eta betiko lez, hartu arnasa, eutzi goixan eta gogor berantz. Gertu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, astiro, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, hau pasuek, eskerrik asko, urren arte eta zuniekin jarraitze zuen. Gorputza mugitu eta gero, orain lasai jarri eta emoziotara joko dugu mindfulnessaren bitartez. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean, triangelu bat eginez eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Beti bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin.
Erabili ezazu arnasa, botatzeko unea, lasaitasunean eta erlaxazioan sakontzeko. Mina edo deserosotasunen bat agertzen bada, eraman ezazu arreta sentitzen duzun tokira. Begiratu non dagoen mina. Ahalik eta zehaztasun handienarekin. Ohartu minari amaiera eman nahian, gorputzean sortzen den tentsioaz. Alde batetik mina dago, eta bestetik minetik defendatzeko sortzen den tentsioa. Tentsioa gorputzeko eremu batean sortzen da, minetik hurbil edo urrun egon daitekeena. Aurpegiko edo buruko eremu bat ere izan daiteke. Mina hanka batean edo bizkarrean izan da ere.
minari aurre egiteko erabiltzen duzun tentsioaz jabetu eta hasi tentsio hori askatzen. Eta hartu atsedena arnasketan. Jarraitu gauza bera egiten, mina behatzen. Minari nola egiten diozun aurre. Sortzen zaizun tentsioa askatzen. Eta hartu berriro atsedena arnasketa prozesuan. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Erreparatu minaren aldaketei tarteka. Mina behatzen duzun bitartean, maneiatu egiten duzu, baina arretaz behatzen ez baduzu, minak berak maneiatzen zaitu. Zer moduz sentitu zarete? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengoan ere, hementxe, adin berri saioan elkartuko gara. Zuen zai izango gara. Aste ona pasa.